Javier eta erritanaiz, irakaslea naiz eta eh, lan egiten dut Australitza Eskola batean. Hain zuzen ere, Gamarra Eskolan. esto eh, eh, trabajo en proiectos internacionales y en este momento soy parte del proiecto Core mm, Kitchen for the Culinary Arts for the Future, something like that. Mm -hmm. Eh, estoy muy contento. porque conozco nuevos compañeros de otros institutos europeos and i hope um, to get uh, a, a very good uh, goal with them thank you very much for your attention